Bueno, orain talde guztiak itzein ondoren, eta eskazu 10 minutu erantzuteko. Barkatu, hasiko naz, hoizea saltzen. Akompainamentoa aipatu egin da, hain zuzen be hori da egiten duguna elkarteetatik, hau da, nolabait lagundu. Ez dakizue familiak zelan eskertu egiten dute gurekin hitz egin da gero, nora ezean jartzen dira kontaktuan gurekin, eta gurekin egon da gero, baina lasaitasuna hartzen dute. Badakidelako ze eskubideak dituzten, zer eskatu alduten, nola kolaboratu alduten ikastetxekin, eta bar. Bai? Bestetik, aipatu eginda ere, holan, akompainamendua behar dela, jakiteko ikasle bakotza mundu bada, eta zalantzekin etortzen dire batzutan familiak, eske proposatu digute azelerazioa, baina ez dakigu zalantza ditugu, bueno, estatu batuetan badago tresna bat, Iowa galdetegi, nik uste dut dela, dolako zer, kuestionario de Iowa edo, eta hor galdetegi edo formulario horrekin, nolabait ja protokolarizatuta dago, eta ikusi egiten dituzte, ezaugarriak dituzten, ez dabe, eta azkenean emaitza bat lortzen dute. Pertsona hau egokia da, azelerazio bat oso edo partxala eukitzeko, eta beste hau ez. Holako tresnak gu hemen ez daukagu. Baina oso balegarriak izango lirateke, oso lasaigarriak izango lirateke, bai familia, bai irakasleentzako, bai? Baina, hori izango litzateke beste erronka bat, ez da? Holako tresna moduko bat sortzea hemen. Bestetik, identifikazioa. Aurrera pausoak eman dira lehen 100 baino gutxi hau identifikatu egiten da, gaur egun protokoloarekin 3% inguruan identifikatzen da, baina Gagene izeneko espertoa, estatu batutakoak aipatzen du 10%, eta Rentzulik ondino proportzioa handitu egiten du. Beraz, ondino badugu margena hobetzeko. Zergatik ez dira identifikatzen danak, balen aipatu ditudan profil horiengatik, neskak kamuflatu egiten dira, sistematikoki. Horregatik, Yolanda Benito ikertzailea, Valladolidekoak aipatu egiten du, aurre hezkuntzan identifikatu behar direla neskak, zenbat eta berandago identifikatu, identifikazio portzentaia jaitsi egiten dela. Beste ezer baino. Gero, pedagogia, psikologian eta hor, informazio zuzena daukat, eta psikologia fakultatetik atara da nire familiako bat, eta ez du ikusi ezer gai honetaz. Eta, klaro, horiek askotan, edo batzutan psikologengana joaten dira, antzitate gaitik, edo somatizazio, edo 11 arazoen gaitik. Eta psikologoa prestatuta ez bedaude, ez dute jasoko behar duten arreta. Eta gauza bera gertatzen da bestean. Pausak ematen ari dira, ikusi beharko. Beste kasu bat ezagutzen du, pedagogia, orientazio masterra amaitu duena, eta galditu nion, zer ikasi duzu esko? Da esan du, ez dut ikasi eskoz gehiago, lehenago zekien bere kabuz ikasi eta adimen gaitasun handietan, ez dio aportatu askorik. Beraz, hor badaukagu, zer hobetu. Gero, kontuz, ibili ez da adimen gaitasun handiko ikasleek ez dauzkate behar bereziak. Daukatena da berezko hezkuntza beharrak. Necesidades específicas, no especiales. Kontuz, ibili horrekin. Zaurgarritasuna, aipatu egin duzu. Baina eske, adimen handiko ikasleak daude, maila ekonomiko guztietan, badaude kanpo zein barnean, hau da, leku guztietan daude. Leku guztietan daude. Eta ze neurrira dira zaurgarriak eda, errealitate hau ezagutzen
zenbat eta gehiago ezagutu, orduan konturatzen zara noraino ailegatu egiten den haien zaurgarritasuna. Kanpotik lehenengo, hau da, jakintasunetik edo gizarteak normalen daukan iruditik pentsatuta, ez dirudi hain zaurgarra direnik, baina badira. Bai? Nik uste dut Jung, holan psikologo ospetsuak, aipatu egin zuela, esaldiatu gogoratuko, baina las personas con altas capacidades dependen de las ramas más frágiles, edo oso errez apurtu daitezkenak, baina hori ez da, ez gara konsiente horretaz. Eta bar, ez dakit, ikastetxetan ez dut uste kontutan hartzen denik holan zaurgarritasunen portzentaietan. Ez dakit, agian da informazio nekorik ez daukadala, baina nire impresioa da ez dela kontutan hartzen. Bestetik, identifikazioaren pausoak lehenengo, bigarren, hirugarrena, lehenengo pausua tutoreak egiten du gaur egun, guk izaten duguna da ez bakarri pertsona bakarrean, oize, ze ordezko etorri berriari tokatzen bazaio, galduta dago. Baizik eta holan modua komunatuan betetzen bada hori dara-darako itemo horiek, asko oso zehatzagoak izango garela. Eta beste kontu bat, irakasleak ez gara bateri onak identifikatzen. Ikusi da ikerketetan, gurasoak asko hobeto identifikatzen dutela irakasleak baino. Eta hor dago interferitzen beti mitoak eta estereotipoak. Galdetu da ere 1922koaren valorazio ere egin da. Hori, errealitatean, justu hor izan zen pandemia eta dan atzeratu zen. Eta orduan, etengabe, noiz hemen eukitzen ditugu Eusko Jaurlaritzarekin bilerak, hezkuntza sailarekin, eta guk eraman egiten dugu horretara, familien errealitatea, zer da ikusten dugun. Hau da, ondo dago, ez dakiz zer, hau plana eginda, ez dakiz zer, baina guk ikusten ditugu ahulezi hauek. Kontutan hartu eta neurriak hartu indartzeko. Ze bai, badira, bai, 11 hori, utxune edo gabezi edo zailtasuna. Gero, homogeneo heterogeneo, oso interesantea da plantatu duzuna, zeren eta guk ez dugu eskatzen denbora guztian talde homogeneoetan egon behar direnik. Hori importantea da, Baizik eta batzutan, gutxienez, talde homogeneoetan egon daitezen. Homogeneoak ikuspegi, hau da, irizpide, gaitasun irizpideetan, baina heterogeneoak izango dira, zeren adimen gaitasun ondien barruan, heterogeneitatea da itzela. Ez du zer ikusirik. Dislexia eta talento artistikoa duen pertsona bat, eta gaitotazio daukan beste bat, eta ez dakit ni zer. Hau da, oso desberdinak izen aldira haien artean. Bai? Eta nolabait, komplementatu edo osatu egin daitezke? Eta horietan ikasi egiten dute beti arrazoia ez daukatela haiek. Eta amore eman behar dutela, eta haien argudiak eta kontra-argudioekin aurkitu egiten dira, eta akordioetara aldu beharra, eta bar. Eta hori, talde heterogeneoetan, gaur askotan plantatzen diren moduan, ez dut lortzen. Bai? Eta gero, hori, ikasleen asketaren aldeko apustu eginda azken aldionetan, baina noizen behintzat aukera eukidezaten. Bai? Aberrezgarra delako. Eta ez dakit besterik, momentu zitziko dut honekin. Oso ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko.